Pillo, ez gehiagik hitz egin, ez da nahi huts egin. Anginak badituzu balio du, bai. Ez, baina esan baruen, enuela ezagutzen, eza erazar hori, eta nabari da. Bai, ez dizulako balio esaterako. Nola da? Ez gehiagi hitz egin. Ez paduzu nahi huts egin. Ez pada huts egin. Jo. Ez pada nahi huts egin, klaro. Garazik eta Maialenek bai ez egiten didate buruarekin, klaro. Miluzerako ez du balio. Ez. Bueno, Maialen ze moduz, 9. saioa ja. Urduri. Urduri? Bai, ez dakit, ez nazo hitzen edo. Bai, bueno, gogoz. 589 €, neskak, markagailuan, finalen bat. Tokatiran gaizki. Bueno, ikusiko dugu gauza gertatzen dan, hemen txastaudete, eta guretzat pozgarria. Ongi etorri. Irun eta Ainhoa bestalde, hauek ere hitzak neurtu zaleak baino, gehiago zarete hitzak libre botatzeko. Eta asko bota, bata bestearen atzetik, miluzeak izuna gustatzen ezkigulako, horregatik akaso, hau da, 2. saioa gurean ja, aurrekoan finalera iritsita, 357 € dagoeneko pilatu dituzue, eta hortxe jarraitze dute, Ilazki. Ondo? Portabentura gora eta bera ez dakitela zer egin. Ideia berririk? Luzatuko dugu igual, depende sakoa. Igual joango zarete Portabenturara bizitzera. Igual bai. 3 hilabetean, Erasmusa Portabentura. Ez da txarra, animo neskak. Andoni Joseba ze moduz? Zaraustik, Anaiak, Bardinak, Adin Bardina, Dana Bardine, Antza, Kristona. Bai. Nazten zaituzte? Etorrelako gauzak, Antoni? Bai. Amake bai. Bai, Lagunak ez, Horrek amaren alde ez du asko esaten, baina nik empatia pixka bat sentitzen du gainera Andonirekin, ze Anaiak aizpurutarrak dira, eta Andonik nik umetan ere nire izenarekin enuen oso harreman honik. Antxon eta burla egiten zidaten, ze izen da hori, zuri Andoni aizpuru, ez azama harina hori, garraiatzeko. Baina ja buelta mandi dugu. Bai. Oituta nao. Oituta. Zerretzen ditan, baina. Ondo, Andoni, bereatu zu holan publikora infiltratu pare bat eta hauz hemen, da? Bai, kuadrilekoak. Bi kolega, kuadrileko, kien zuten badan, eta hiru bai. Hiru, sekulako. Ongi etorri, mutilek. Hori da, eta infiltratuak, eta etxekoak, eta denok bat eginda, argi bili zemiluze, aztera doa! Tambor-joli ez zineako, claro. Sintonia. Bateria zinen. Elkarlana bizitzan, Antxon, ze garrantzitsua dan? Zer litzateken mi luze elkarlani dabe? Elkarlan barik... Hau zakizue, baina Ilazkik eta biok ateratzen dugu aurrera. Claro. Bio bakarrik. Bakarrik. Baina gure elkarlana gabe, litzateke... Txartelanak guk bakarrik egiten dugu. Jantzite guk, dena. Segulako taldea daukagu, Txalo bero da gure lan taldeari. Sekulako lantzalda dagoelako miluzen. Bueno, elkarlana, claro, ze litzateke miluz elkarlan barik, Euskal Herria elkarlan barik, musika elkarlan barik. Garazi Maialen, nordu maira? Ni. Elkarlanean aritutako musikariekin egingo ditugu pareak. Elkarlanean aritutako musikariak, Maialen. Hortxe, ditugu, denpara. Colat Salvador. Juancho Arakama. ETS. Xabi Bandini. Ez? Gorka Urbizu. Ane Lukin. Osondo? Joseba Tapia. Xabi Bandini. Ez? Chica Sobresalto. Maren. Kontu ziru agats. NTS. Bota? Hor, azken segundoetan elkarlan bat izan dute John Gongekin. Segundo bizka luzatuta. Amildegian ginelako, 3 akatsekin, dena den osatu ditugu elkarlan batzuk. Chica Sobresalto eta Xabi Bandini aritu ziren elkarrekin. Colat Salvador eta Juancho Arakama Fort da izeneko kantuan. Juanchokor lerro batzuk edo barra batzuk, raperoek gala esate dute eta. Gorka Urbizu eta Ane Lukin Lisboako kaleta marrena. Bulego Tamaren, hau ere falta egun, ETS eta Maialen Arzailusek Herri Urratseko 2019ko kanta osatu zuten, Arzailusek letra eta abestu ere egin zuen, eta bukatzeko Joseba Tapia eta Jakoba Errekondo besamotza, maitia iaiz, ze polita bestia, Bi zuzen erantzun da, 20 puntu neskak! Pentsa honen. Baita ere! Pentsa honen. Maitia iaiz, nere besamotza... Maitia iaiz, ze polita, kanta. Oso. Ez, eta iazki, txala bat iazki dira!
Zentzia daukadan txaloak eskatzeko, bai, baina hauek merezitakoak izan dira. Irun Ainhoa, ze moduz, mendizaliek zari, galdera? Bai. Bai, bidaiatzea guztoko? Bai. A ber, Bueno, ikusiko dugu, a ber, Ez dakit ez ere erantzun, ez da? A ber, zer ikusiko dugu, Nordu Maira, pari egosatzen. Hartu leku Irune, mesedez? Bueno, mendiak eta dagozkien lurraldeak, herrialdeak, lotu beharko dira. Balatoz, sorte hon, denpora. Aconcagua, Argentina. Kilimanjaro, Tanzania. Nanga Parbat, Pakistan. Elbrus, Suiza. Fuji, Japonia. Jungfrau, Suiza. Oso ondo, Ainhoa. Elbrus, Rusia. Oso ondo. Adi, zuzen, erto. Mendian ganoraz. bezala, erritmo hartu eta aurrera segi. Denetan izan zarete, akaso? Baten bez. Baten bez. Ez. Bueno, taula osatu dugu, dena den. Fuji, Japoniako mendirik altuena delako, Aconcagua, Argentinan, Kilimanjaro, Tanzanian, hau ere Afrikako gailurri garaiena, Elbrus, Errusian, Nanga Parbat, Pakistanen, eta Jungfrau, esateko ez errazena, baina asmatzeko bai Suizan, 60 puntu neskak! Ondo! Oso ondo! Andoni, Josua, familia dituzte zuen miluze, etxian? Bai, egunero. Nor da honena? Ni. Abai, Abai, eta Josua ere ados. Onartzen du. Oso ondo. Ena etorri teleista arrotza osasen. Oso ondo, oso ondo. Bueno, biok elkarlanien aritu beharko zareten. Zarauzar apal bat, iazki ze ikusi behar dugun. Sekulakoa da. Norduen Maira, biotatik. Andoni, hartu leko mesedez. Bortxe, pareak osatzeko, K izkia duten, Joseba, onomatopeiak. Soinuak, ia zuzen lotzen ditugun. Sortan mutilek, denpora. Belea. Karra. Sagua. Kili. Hortza. Bota? Klisk. Kotuz biakatx? Argazkia. Klisk. Oso ondo. Besapea. Kili. Vale, ondo. Zer segurtasuna badaukate, horregatik aritu dira, akaso, patxada pizka batekin, xagua, klik, Bai. ze xagurekin ari Bai, garen, ez. hori falta egun, baina gainontzean, Bai. txukun aritu gara, eskumuturra ere falta egun, puskadutakoan krak egiten duelako, xagua eta klik, aipatu berri duguna, beleak karra egiten du, hortza askotan kilikolo izaten da, besapean kili eta argazkiak klisk 3 zuzen eman da, 30 puntu! Ondo, hasi gara lanien. Bai, Vale. interesgarri dago. Jokoa momentuz, Garazi da Maialen. Interesgarri, izilik proba ere, egin zioak marrazkiak, hartu lekua Maialen nahi duzunean, eta ea, zer dakarren gaurkoak, hortxe 4 kontzeptuak, eta Debora. Irakurri, liburua, mahai gaina, liburutegia. Oso ondo. Loroa. Palmera. Kokoa. Oso ondo. Salto. Entrenatu. Igerilaria. Pistina. Karrilla. Trampolina. Oso ondo. Denbora dago, Granoa. Ez. Borobila. Hortzara, zubia. Ez? Erra. Bai. Erra dura, ez da nola da. Zaitatea zeritza. Erradura... Erra, ez. Aizakidura esaten den, joe. Esan behin. Erradura. Erradura, oso ondo! Erradura, jaldiferra. Hartu leku, bai. Bai. Hortzegoen.
sufrimendua luzatzen egon gara. Demora bizka bat eman egin, ea zaldi ferra ere esaten genuen. Zaldi ferra, bale. Maialen, marrazen oso fin, Bueno, egia da zaldiari egin diozula, egia dragoi forma ere, bai? Mitologikoa izana nola bait, baina oso ondo. Lau, bikain, 80 puntu zen Merkagailura. Irune eta Ainoa elkarri begira. Tentsioa. Tentsioa. Elkar animatzen. Konexioa bilatzen, ezta? Konexioa baliatuta, Maira joango da Irune, oso ondo, hartu lekua. Eta distantziara ere, konexio hori heltzen den. Ados? Denbora. Lekua, animaliena zoologikoa, zoa. Zoa. Vale, objetua, izatza, bizkarra, ezurrak, bai, ezurra, bizkarra ezurra. Hori da. Jesus. Oparia, Bikain. Denbora dago Irune. aurdun, fruta bat, meloia, sandia, zukua, laranja. Oso ondo. Oso ondo. Zukutik. Iritsi da laranja. Irune transformatu egiten da, Joaten da maitxorak. Dena da velozidadea. Etxean ezak zuze ondo, Falta zitzaizuen minutu erdi orainik ere ariketa burutzeko. Orduan, baina aukeran lanak aurreratuta, listo. Danak, 80 puntu, laurekin. Andoni Joseba, ikusi dugu erritmoa ere bizitu behar dela orduan, Bai. Inintzioka marrazen ere Andoni da trebea? Ez, ni joango naiz. Joseba, oso ondo. Noski, anai bakoitza duelako bere talentua. Andonik ere beharko du beretik noski, bota proposamenak. Eta ea guk ere laguntzen dizu egun apurbeat. Ados, Joseba, denbora. Imintxoak hasiko gara. Eskaladoria, eskalatzailea, eskalada. Eskalada, oso ondo. Tripa, pertsona. Trikitilaria. Bikain. Ea marrazen. Marrazen, Joseba. Marrazen. Andoni. Platera, pizza. Tortilla. Bota, Andoni. Marraztu. Beste zozer, Joseba. Zatia. Bero, bai zerra. Zatia, Ea beste honekin. kukurutxoa. Zuloa, enbutua. Bai. Bikain. Eta ea, laugarrena ere. Zatia, apurra. Zer da hori, Andoni? Platera. Ez dakit. Azuleko Joseba. Bai. Joseba pentsaten du hau eginda, konponduko duela marrazki. Lana nahiarena dela, ez da? Pastel bat. Bai, eta zarautzen ere beste Joseba bat bada. Pastel ederrazkoak egiten dena. Argina, no? Ez dugu ikusi pastelik hor. Egia da pastel nahiko minimalista geratu zaigula. Baina ondo, hiru asmatuta, 60 puntu zen Merkagailura. Primeran. Hitz eskutua. Nordu Maira. Maialen duen Maira, ia eskutatuta ditugun hitzekin puntu asko lortze ditugun. Hau beneskak, denpara. Paso. Juizioa. Epaitegia. Tokia, beste bat. Ez dakit. Paso. Heavy. Metal. Metala. Beste... Bi segidan. Bai, barkatu. Paso. Paso. Irudia. Argala. Pertsona. Potoloa. Kamera. Modeloa. Paso. Mozorroa. Payasoa. Sinonimoa. Azuleko Maialen mesedez. Urduritu gara, Bai. Mozorroa edo zomorroa
Ostia. Bueno. Ez zen hori nire asmoa ere, Maialen. Ez dut nik ondo ezik eragin nahi. Eta intsektuz ere, mozorro zena jendea. Orain, markagailuak ez zuela aldaketarek izan. Punturik bat ere ez. Bueno, oraindik lehi asko dago, hemen. Iruna Ainoa Nordumaira. Ni neu. Ainoa hartu leku mesedez. Eta hortxe, ia, hitz eskutuak asmatzeko gai garen momentu zaurretik, abantailarekin, eta ia abantaila hori. Areagotzen duzuen, guaztain denpara. Atletik, Klub, sozioa, bazkide, sakua, losakua, irabazia, dirua, bestea, saria. bai. Oso ondo, argazkia, kamera, ateratzeko. Kamera, bai. COVID, free, etxean, konfinatu, antzekoa, konfinamendua, urrengoa. Urrengoa. Dirua, irabazi, hemen, saria, moneta, euroa. Oso ondo, kirolaria, Francisco, Elene, triatleta, azkena, korrikalaria, Eta... Irune kirola egiten du. Bertan lekuan dagoela. Bai, Elene triatleta, Elene Alberdiri buruz ezkarariko. Bai, laguna. kuadrillakoa. Ua, zen markak lortu dituen, eh? Aupa, Helene. Aupa, Elene. Txalo bero bat Eleneren zat. Ja, korrika. Merezi dituelako, eh? Eta horrari ginen triatloia eta azkena korrikakoa. Bai, hortxe falta zen. COVID eta free ere aldarrikatu dugu noski, baina azkenean lau zuzen emanda, 80 puntu! Andoni Joseba, Nordumaira. Ni joan. Andoni, hartu lekua mesedez, eta ia konzentratuta, eta elkar, ia, ezagututa, lortzen dugun, hor eskutatuta duden hitzak asmatzea. Guazten, denpera. Elementua, Sua, esnea, ura, vitaminak, C, paso. Atakatu, eraso, bestea, oldartu, atzean, defentsa, aditza, defenditu, Bai? No. zarautz, sentari, udaran, turismoa, pertsona, turista, Bale? zentroa, eroski, planeta, Ekuadorea, Andoni, Errazena. Bai, eta esnearekin aurpegi bitxiak ere jarri ditugu, kaltzioa zelako. Kaltzioa izaten duelako esneak. Bestalde, zarautzen turistak, bai? gutxi. Izaten dira? Negua magergan. Despistatu duen bat, ezta? Oso ondo, zuek despistatu gabe, bi, zuzen erantzu dituzue, 40 puntu, Ondo. bikote! Ondo. markagailuak, Irun Bilbon 100 puntu bildu dira, Bilbo Zepelan 220 eta Zarautzen 130 puntu. Eta triboren berbetatoz. Garazi Maialen badakizu ez zer egin? Asmatu aldala, Garazi zeurekin hasiko gara, prest? Guazen, denpora. Mordoa arratian. Mortxaka. Igandetako paseo aspergarria errenterian. Tontodromoa. Mozkorraldia Amikuzen. Milinga. Mordoa arratian. Mortxaka. Igandetako paseo aspergarria errenterian. Tontodromoa. Mozkorraldia Amikuzen. Potroa. Erraz azerretzen dena Ondarroan. Milinga. Irune? Mordoa arratian. Mortxaka. Igandetako paseo aspergarria errenterian. Tontodromoa. Mozkorraldia Amikuzen. Potroa. Erraz azerratzen dena Ondarroan. Sanberdian. Sanberdia, Eta tontodromoa, bai, Tolosaldean ere badago igandetan jendea biziletan ibiltzeko lekuat eta berdin esaten zaio. Antxe aritzen gara. Ni erean aritzen naiz, izenari omen eginez noski. Zuek oso bizkor, hori bai, 3 asmatuta, 30 puntu! Eta bigarren taula ere Irune, zeuen gandik abiatuko da, eta eusten dio zuen, guazen, denpora. Berdina, Plentzian.
Potina. Berdina plentzian. Txopina. Ondoni? Berdina plentzian. Petoa. Alferra markinan. Txopina. Berdina plentzian. Petoa, Alferra markinan. gangila, Nagikeria mailabian. potina, Arazi? Berdina plentzian. Petoa. Alferra markinan. Gingilla. Berdina plentzian. Petoa. Alferra markinan. Gangila. Nagikeria mailabian. Alperru zaina. Gila esan baituzu. Ah, vale. Gila zen lekuan. Dislexia. Puntuak ez ditu banatzen dislexiak. bai, Hori bai, errebotean, Maialen oso ondo, 2 asmatuta, 20 puntu! Hirugarren tabla. Andoni Joseba. Ieusten diogun, Andoni, konzentratuta. Bai. Venga, guazen, denpora. Garbitu, Bolibarren. Gardoztu. Murgildu, Mundakan. Bota? Malmutza. Garbitu, Bolibarren. gardoztu, Murgildu, Mundakan. mustegin, Mendixka, Muñoa, iparraldean. malmutza, Arazi? Garbitu, Bolibarren. Mustegin. Garbitu, Bolibarren. Gardoztu. Murgildu, Mundakan. Mustegin. Mendixka, Muñoa, iparraldean. Bota? Bota? Eta hori da, denbora gehiegi itxaron da, Jon Gongi gertatzen zaiona. Aukera berri baten faltan, aurrekoak, asmatuta zeudenak ere, txartzat ematen dituela, beraz, 3. taula honetan, punturik bat ere ez da banatu. Markagailuetan, Garazi Maialen 120 puntu. Irune, Ainhoa, 250. Andonik eta Joseba, 250 puntu. Eta zer den, aizue? Triboaren berbetan, orain arte egia da primeran aritu zaretela saio guztietan, Garazi eta Maialen, iritsi da azkena ere. Penatuta, Piskat. Bai. egia da, gurekin izan zareten 9 saioetan, segulako ikuskizuna eman duzuela, bereziki proba honetan, espezialistak Bai. izan zaretelako honetan, egia da, errebote bat eta bestea pilatzerakoan ere Garazi ies egin Bai, digutela batzuk. gaurkoan egon piskat dislexika ez dakit. Bueno, egia da, saio batetik besterako, bueno, tramite horrek ere, Bai. energia pixka bat kentzen duela hori bai, orain arte. Ikusten gabiltz, 9 saio, 589 euro. Erakutsi duzu, neskak oso miluze trebeak. Zaretela? Ze sokatirak ikusi ditugun eurekin. Bai. Eta etorkizuneko medikuak, familiko medikua, Garazi. Bai. Zure helburua, ginekologoa, Maialen. Alizatekotan. Alizatekotan. Mi luze bukatu den honetan, mirrari demora gehiago eskaintzeko aukera izango duzu ezikiera, ezta? Bai, ea irabatzen dugu zakua hor. Zerrik asko, neska! Mila esker! Gero arte! Eta egia hemen ni luzen tarte asko baliatze ditugula, alako itzulpen berezi, katramilatxu, korapilatxuak eta erakusteko, baina tarteka Euskararen alde egindako keinu politak ere, txalotu nahi izaten ditugu, hortarako ere badago tarte hau, eta Urbiako fondara joango gara jarraian, bertan, alako autu zoragarri bat egin dutelako Euskararen alde Urbiako fondara joan, eta bertan jateko zer nahi duzun aukeratzeko karta, Euskara utxean, Euskaraz bakarrik, topatuko duzulako beraz. Joan bertara, gozatu Urbiako fondaz, eta txalo bero hau eurentzat, noski! Eta ze karta, ze karta! Gainera hori, Euskaraz eta gainera hori, Txologu, txorizo eta arrantza. Hor dago. Joseba Alvarezen bidez, jasatugu argazkia, beraz, eskerrik asko, eta zuek, jarri harmanetan geurekin, eta bi alduenelakoak. 0, bigarren fasean, Irune Ainhoa, zemuz? Gustura. Ondo. Ondo, veteranoan leku hartuta ja. Andoni Joseba, zelkatu gara? ondo, bai. Hortxe ibili gara? Bale. Ez niago salduta, kaltzikoa bai, baina igual kafeina pixka faltezan. Ondo, urrengorako. Pasazaretela behintzat. Ondo, Hori da hemen. helburua beteta. Balekoa, eta orain, ja behin hasita, segi egin behar puntuak pilatzen, definizioetara goaz, Irune eta Ainhoa bioprest, txandaka, ados, denbora! Zerbait egiteko burutapen edo proiektua. Asmoa. Osondo, izenagatik bada ere autorik txikiena da. Bizia.
Autoa, Autoa, eta txikia, motor, patinetea, ez. autorik txikiena, minia, pena handiz nahi gabez, Tamales. tamalez oso ondo, gutunaren bukaeran erabili ohi den esapidea, Adeitasunez. adaitasunez, bi ariz egiten den lotura, Korapilloa. bikain, erantzukizuna duen postua, Kargoa. oso ondo, Zumaiako flixa osatzen dutenetako bakoitza, Gernua. Garaua, geruza. geruza hori bai, bizkarrezurra osatzen duten piezetako bakoitza. Odia. Ez, Zer ditugu, bizkarrezurrean? orpoak ez. Gertu? Oskola, hori, ezaket. Baina ondo, batek bestieri, begiratu, batek bestienak jakinda, baina oso ondo 6 guztira 60 puntu. Ondo! Andoni eta Joseba, kaltzio maila horiek, zer moduz daude? Bueno, ondo. Bai? Ondo. Indar berrituta bintzat, bai? Patxada pixka batekin. Lasaixi ondo, ja sartu Elkatu gara, gara. ja rimuan. Hori da, eutxi erritmo horri eta guazen definiziotara. Denbora! Elvis Presleyk espezial mugitzen zuen gorputz atala. Aldaka. Oso ondo. Filatelistaren obsesioa. Hasera du. Elebata bator. Filatelistaren obsesioa. Zigilua zen hitza. Lasterketak, jauziak eta jaurtiketak biltzen dituen kirola. Atletismoa. Oso ondo. Irakaslentzat zenbaitetan urtea horrelakoa da. Sabatikoa. Oso ondo. Arkimedesek esan omen zuen... Eureka. Eureka. Gogoaren joera bizia. Gogo bizia edo... Grina. Oso ondo. Amon Arriz horixe da. Orkezlea. Zer da Amon Arriz? Eta izburu, eta telleria, abizenak. Denak ere. Amonarri zer da, influencer bat, guru Segulako, bat, hori bai, baina hori bai. abizena be, Gauza asko bai. da, gauza asko da. Bos ondo, 5 asmatuta 50 puntu, Sandra Zabalira. Eroglifikoetara goaz. Ja ba. Neskak, Irun Ainoa, lanean jarriko zaituztegu. Ainoa zei riberreder, atera dauzun. Eroglifiko zalia? Bai, etxetik bai. Zerbaitek ez, ezta? Etxetik bai. Etxean Berriz ere azpimarratu du. Neskak, badator lehenengoa. Adidanok, denpora. Okindegitik, ekarri dit, Gutizia. gutizia. Oso ondo. Ez, azalpen antxonek. Esan duzu Amon Arriz influencerra dela, gure guti, Migiluzeko lehiakide izan eta izar bilakatu delako, Hori da. guti ikusten zen, ziaren ikurra hor, Hori da. gutizia, eta gutizia bat guti bera ere. Txalo bero bat gurtiri, noski. Hau ere eskatu dartzen. Andoni eta Joseba Barreka. Fanak be, bai, klaro. Bai, esan duzu. Bai, ondo. Ona. Ederto, deialdia gure eroglifikoetako sortzailei gutila jartzeko. Bai, Beti, ja, gutia beti, gure vale. lengoaian dago. Oso ondo, gutizia asmatuta bigarren eroglifikoa, denpora. Kafea hartzeko nahiago dut. Katilloa. Koiara. Zer gertatzen da behan? Kasusto, Kikara. Kikara. Izua, sustoa, ikara eta karekin kikara. Ondo. Ikaratxu ez ara? Oso. Zango nizuke kontrakoa gustora, baina batez ere zerbait sentitu badunik bizitzan, izan da izua. Bai, Baina bestela ondo, Ez da ilusiona, Ikarantzen zara nien. Bueno. Baina jendartean eta ondo, Ah, Zan dut, ondo babestuta publikoa lehiakide jatorra lankide hona dituzunean, ez dago ondo, gero ikararik. Freddy Kruegerregaz ikaratu. Hor ja, bakarria beste kontua. Hirugarren eroglifikoa dator, neskak, denpora. Zer esan du epaiketan? Horno... Gezurra. Ai, claro. Oso ondo. Gezurra ezberdinak zauden, eta gezurra, geneukan markatuta, beraz, gezurra. Eta Iruneri argia egin zaio aurpegia, batean aurpegia piztu zaio. Hemen izkiak ondo ikusten ordan. Lagun hona daukazu, Bai. Eroglifikotarako. Hirurak zuzen erantzun da, 80 puntu bikote. Oso ondo. Andoni Joseba bestarren beste. Albada,
No. Bai, ezta? Bai. Hieroglifikoetan eta onak? Esan dizuet, arrotzea nahitzela etorri, baina nik uste nahiko ondo, bai. Konfiantzakin. Apalegi ere ez karariko. Zartara naiz, adarro. Hori, nabaritu da. Ondo. Ba, mutilek, lehenengoa dator, denpara. Era bat, hautsi dit. Bihotza. Bai. Bihotza. Gauza txarra da ikara izatea. Bihotza apurtzie, Joseba. Txarra hori izango da. Txarra hori, Niri gustatu zaitena den apaltasunak eta ja bazertu dituela. Lehenbiziko asmatuta. Esan dizuet. Baina, esperientziatik. Kaso hori izan da, Claro, identifikaziotik. Claro. Animo, Joseba. Vale. Bigarren hieroglifikoa, denpara. Gaur, ez du ikusten. Agori ura, hauteskundea, botoa. Boto, baderantzunen zati. Botoia. Ez. Botoa. Gaur ez du ikusten. Botoan, Boto, erantzunen ura, zati. boto. Non. Botoan, botor. Han, boto. Oi, balaztra. Vale, bai, han, hor, han, bai. Botoan ez, han, boto. Botoakena, boto. Mendizaleak, uranaiak. Bueno, Ibiltzea, azo ze, bai. Bai. hau gehiago ni baina. Pagoetan eta gehiago. Han botoko marita ikusten, Baita, gero. bihotza Hori puntu zera. ziona, hain zuzen. Hirugarren hieroglifikoa, denpara. Afrikako gauzarik ederrena. Safaria. Bale. Safaria, eta ezerekin safaria. Safaria! Alakorik bai, egin duzu segula? Ez. Ez? Bueno, hieroglifikoetan barrena ondo aritu zarete safarian. 3 ez, 2. Zuzen erantzun da, 60 puntu, bikote! Ondo! Ez aldi bihurrietara goaz, komoina jokoan, puntu asko jokoan, eta batez ere puntu horiek behar ditugu soka tiran aritzeko gero. Aipatu izan dugu aurreko saioetan ere, Irune Ainoa, komeni dela, txandaka joatea. Itzak ondo kokatu, bat zuzen eman ez dugun bitartean besterik ez esan. Eta ba, bueno, ea gorputzak zeskatzen duen. Ados? Biok prest? Bai. Denbora. Zalantzarako. Ez, Biderik. ez, Azalpena. ez, Ulertzeko. ez, Ongi. ongi. Ongi ulertzeko. Ongi ulertzeko. Modurik. Ongi ulertzeko. Biderik. Ongi ulertzeko. Eta Ez, zalantzarako. ongi ulertzeko. Emandako. Ez, ongi ulertzeko. Azalpena. Ongi ulertzeko. Moduan. Moduan. Emandako. Baize, modurik entzun dugu, baina horret zegoen modurik. Moduan. Bale, informazio askorik ez. Momentuz. Vale. Baina horretarako dago bigarren esaldia ere. Bokalak, ados. Bai. Denbora. Gine, egun. Egun, eta bukatu? Eguna. Eguna. Eguna, helduko. Ez da el, Hilko. ez da hil, Alako. alako. Eguna alakoa izango da. Eguna alakoa Odirik izango ez da. badago. Handirik. Ez da handirik. Odirik. Ez da Adirik. Odirik. Odirik. Egun alakoa izango da, odirik ez badago. Odeirik ez badago. Sekulako trumoia iritsi zaila lago niri. Eta egia da, tarteka batzuk zuzen ematen direla, baina... Bai. Ea garbi, Zate ditugun. Gerturatzen ari gara. Ea hirugarrena osorik osatzen dugun. Erreferentzia Ez. egiteko, adimen. Adimen. Pertsonei. Ez, adimen. Zorrotzeko pertsonei. Zorrotzeko pertsonei. Erreferentzia egiteko erabili oi da. Erabili oi da. Ze ondo! Bale, Ai! oso ondo. Kanaka, martxa hartu, segi eta dena osatu. Eta ari diraia, Bai. Txutxunetzuka, zeote den. Ni badakit. Laguran esaldia. Ados? Bai. Demora. Akat. Aket. Aktiboan. Aktiboan. Dagoen. Eskola. Ez da eskola. Sakela. Sakela. Ez hasita. Eskila. Bi bokal, eta beste bokal bat. Eoska. Bi bokal. Eaz. Ez da eaz. Ez da eos. Eus. Euskal. Bakarra. Osorik. Beste zaditxo batzuk entzun ditugu. 30 puntu. Neskak, adimen zorrotzeko pertsonei erreferentzia egiteko erabili ohi da. Zer da? Izan daiteke. Argia. Argia, ikus dezagun. Bai!
Bai, komodina, oso ondo. Aktiboan dagoen euskal astekaririk zarrenak izen bera du, argi astekaria, eta bar. Egun alakoa, gainorik ez dagoenean, oso ondo. Ondo, esaldi guztiak ere ez direla asmatu behar izaten. Komodina lortzeko. Andoni eta Joseba ere pixka bat harrituta, Bai. Haze maila, Bai. Ea zuek gutxienez alakorik edo hobeagorik eskaintzen duzuen. Ozen esaldiak osatzera, ados, lehenbiziko antolatuta. Demora! Borroka? Borroka. Borroka honen, borroka bitartez. Ez borroka. Dezakezu? Ez borroka. Kiroletan? Kiroletan. Aurkaria? Ez borroka kiroletan. Lurrera, Ez. Honen. bitartez, aurkaria lurrera bota dezakezu. Lurrera Vale. bota dezakezu! Vale, Oso ondo, Oso ondo. Izgako batzuk ja erabilita. ondo, guai dauzuei begiratele biztatik egotie. Bat serio da, iguala barreka duen, ondo. Emozio asko Ondo, pizten dut proba. divertigarria da. Ilaskik Bai. asko gozatzen duena. Divertigarria Bera da. horra dago, ni Bihar urduri, aldrebes ingo dugu. zue barrez. Ikerrez. Oso polita. Ados, Ilaskiren omenez, bigarren orduan. Demora. Pentagraman? Pentagraman, Ezkerraldean, Ezkerraldean. hartzen dena, ezkerraldean jartzen. Den? Ezkerraldean jartzen den. Ikurra? Ikurra. En eta gero bokal bat. Noten? Noten. Alturaz? Altuera? Altuera. Ezartzen duena. Ai. Demoraz kanpo, Bai. baina esaldia hortxe zegoen, Eta ari gira, hauek ere, buruari bueltaka, Pentsakor, claro. zeote den. Buelta gutxi orain, eta zentra gaitezen esaldian. Ados? Denbora. lotu badituzu, Ez. torlojuak, Torlojuak lotu badituzu, Torlojuak lotu. Edo? Edo. Erabiliko? Ez. Askatu? Askatu. nahi badituzu, Nahi badituzu, Erabiliko? Duzu? erabiliko lanabesa. duzun lanabesa, Vale. oso no. Ondo hori dira, Eta asmatu eta aurpegi aldatzen zaie baitxarrerako. Bai, ez dakit orduan. Guazen laugarren esaldia osatzera, bokalak. Zerbait. Demora. Zerbait azaltzen. Zerbait azaltzen. I- Bota, bokal bat. i- Zerbait azaltzen. Bokal batekin hasi? Ez ola, da O, A. ez da A, E. ez da E. U. ulertarazten, Ulertarazten. ulertarazten du, Ez. Edo, Ulertarazten edo. bi, ez dut txarto. Onduen gauza. 60 puntu, zuen markagailura, Andoni Joseba. Borroka kiroletan, honen bitartez aurkaria lurrera bota dezakezu, torlojuak lotu edo askatu nahi badituzu, erabiliko duzun lanabesa. Zer da? Giltza. Giltza, ikus dezagun. Bai! Komodina! Ondo. Eta sokatira polit bat ikusteko aitzakiare bai, Oso berdinduta dagoelako kontua, Irunek eta Ainoak komodina eta 180 puntu, Josebak eta Andonik komodina eta 170 puntu. Polita dator. Bai, aia berdinketa honekin, nia zer gertatzen den. Sokatira eragoaz. Andoni Joseba, zeuekin hasiko gara. 10 puntu, atzetik, baina ez taldea apenas. Guazen denpora. Munduko zein ozeano da handiena. Pazifikoa. Osondo. Irune Ainoa, jarraitu egingo dugu. Denpora. Zein herrialdetan jan dezakezu postretan doraiaki bat. Japonian. Osondo. Andoni Joseba, jarrai dezagun. Denpora. Zenbat urte ditu 2022an hegazkinez munduari bira bakarrik eman dion pertsonari gazteenak? 25. 17. Zer da zuretzat zure amaren aitaren ama? Birramona. Osondo. Gain. Eta aurreko ere ondo bota, sikiera. Naiz eta egia den. Oker erantzuteak baduela zigortxo hori. Puntu batzuk galdu ditugu, beste aldera bidali ere bai. 40 puntu. Hain zuzen, Irun eta Ainoaren markagailura joan direnak. Eutsi puntu egin, neskak. Animo. Neskak denpora. Pasaren mendeko zein urtetan banatu ziren lehen aldiz, Nobel sariak? 1888an. 1901 Nor zen urepeleko hartzaina? Salvador. Osondo. Andoni Joseba jarraitu egingo dugu. Denpora. Zein udalerrian dago Urdaibaiko ekoetxea? Bermeo. Busturian. Amaitu ezaera zarrau. Lan lasterra? Lan alferra. Osondo.
denbora pixka bat itxaron da. Artxiboan harakatu, zaira zar guztiak. Oso ondo, Lan lasterra, lan alferra hemen egia bizkorri bili beharra dagoela, baina puntu egin utxita. Twitterrean esaerak jarratzei jota. Ea, ba. Irun eta ino animo. Guazen, denpora. Zein hiritan dago MoMA museoa? Nueva Yorken. Oso ondo. Andoni Joseba, guazen, zenbat ziren Bremengo musikariak? 5. 4. Nola du izena udalerri euskaldunen mankomunitateak? Uema. Oso ondo. Ondo, bizi doa, egia da aukeran alde honetan, Andoni eta Josebaren aldean egin direla akats gehiago momentuz gogoan izan, Komodinak hortxe erabiltzeko daudela. Ze alden dut zaizkizue, pixka bat, berron eta 21 punturekin, Irun eta Inoa, 29 zarautzen. Eta Komodinak erabiltzeko, 69 segundu sokatira burutzeko, haupan eskak. Guazen, denpora, nola izena zuen Elena Iruretaren pertsonaiak jaunda jabe telesailean? Paso. Blanka, nola du izena Gasteizen ospatzen den ilustratzaileen nazioarteko topaketak? Komodina. Oso ondo, Irudika. Eta gaur bai, ze bigarrenez sokatiran Komodina izan eta ez erabiltzea marka litzateke. Ondo erabili dugu, minutu eskas, ariketa burutzeko, markagailuak berdintzeko joera hartu dute, Andoni eta Joseba, eutxi puntuei eta gogoan izan Komodina. Guazen, denpora, ze kiroletan aritu zen Leire Olaberria? Komodina. Txirrindula ditzen. Txirrindularia, telebistan lankidera izan genuena. 201 puntu gauzak zuen alde jarrita. Irune Ainoa, ea ba. Guazen, denpora, nola du izena Izaki Gardenak edo Pasadena taldeko abeslariak? Paso. Jon Basaguren, zein pertsonaia ezagun marraztu zuen Zenpek? Paso. Nikolas Txiki, zenbat garren urteurrena bete du aurten Ipurua futbol zelaiak? 40. 75. Zein egunetan ospatzen dugu berri eguna Bolivian? Abenduaren 25. Oso da. Eta hauxe da, sokatira, erronda txanda bakarrean, zenbat puntu galdu litezken, besta aldera bidali. Andoni eta Josebaren aldera etorri direlako zehazki azken honetan. 60 bat pasatxo puntu. 34 segundo oraindik ere aurretik. Ea ba mutilak. Guazen, denpora, zenbat sumendi daude Lanzarote Irlako Timanfaia parkean? 3. 25. Zertzen John Brown? Indio bat. Indio txiki bat, bale? Hogeita bat segundu, neskak. Guazen, zein herrialdetakoa zen Victor Jara musikaria? Chile. Oso ondo. 20 segundu eta puntuak batera eta bestera, Komodinek ez dago bat ere, horrek ariketa zaildu egiten du, baina emozioa areagotu ere bai, ze 21 segundo falta diren honetan, ezer erabakirik ez dago oraindik. Andoni eta Joseba, erabakizuek. Guazen, denpora, Bizkaiko zein eskualdetan dago Durango? Durangaldea. Neskak, guazen, ze film famatutan aukeratu behar zen Pirula Gorria edo Urdinaren artean? Urrangoa. Matrix, zein animalia da Snoopyren laguna? Txakurra. Txoria, ze moneta erabiltzen dute Indian? Paso. Errupia, eskiulan bazaude, ze probintziatan zaude? Denbora eskiulan zuberoan geundelako, eta Pilula Gorri Urdin, Matrix zaleak, unibertso hori, ez dugu ezagutu. Matrixeko unibertsoan ezakigu, hemen Miluzeko platoan markagailuak onelaxe geratu dira, Irunek eta Inoak 115 puntu, Andonik eta Josebak 225! Oso neskak, beste egun bat zailkatuta veteranuen leku hartuta eta bihar beste egun zain egongo gara. Aupazuek, gero arte. Esker, animo! Miluzen gaur! Anaien konkista, Zarauztik iritsi dira, Andoni eta Joseba, iritsi zarete zuen trainerua nola daba, enbatan iritsi zarete, finaleraino, sekulako lana eginda, dirua pilatzen hasi gara, 235 puntu horiek euro bilakatuta zuentzat, ez diegu galdetu jaski asmorik eta zein ote duten, zakua irabazita, Zarautzen etxe bat edo? Zarautzen etxe bat, bai. Bire igual. Bire bai igual. Bi, momentuz gaurkoak, Erne, zakuan jokoan ditugulako denera, 7.582 euro! Afari bat bai, itxura danak, oie? Etxerako sarrera, eta bai. Bankuak egin zengo du.
geografia zaliek, mutilek, politika kontuak, jarraitze dituzue? Bueno. Soziopolitika? Justu. Bueno, hori guztia bildu dugu, iaztauen guztoko badan gure gaurko finala, zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Errepublika, monarkia eta herri errepublika. Antolaketa politiko ezberdinak daude munduan barrena, guk hoietako 3 izango ditugu, hemen ikusten ditugunak, herrialdeak kokatu beharko dira, egoki, saku eskuratzeko. Bai? Bai. Andorra, non kokatuko dugu? Bai, seguro. Jargari. Amentxe. Herri errepublikara abialdu dugu, Andorra. Urrengoa, Australia. Monarkia, porque Inglaterrakoak. Baina ez, erregina guan. Mentzatek. Txekita. Etxeratik uste dut, bai. Baina guain hil. Venga, aurrea. Monarkian, jarri dugu Australia. Urrengoa, Argentina. Errepublika. Errepublika, dela, diogu, Argentina. Urrengoa, Danimarka. Monarkia, bai. Monarkia. Urrengoa, Laos. Idaik ez jakintzak. Izango da. Errepublika bat da, monarkia bat, edo herri errepublika. Errentzuk emagik? Nik ere ez. Jakintzak, txikintzuk. Bueno, gero ez dela trukakia eraleko dut. Ez dakik ununda onta. Urrengoa, Bhutan. Monarkia o errepublika? Monarkia. Hau Afrikako gara izango duk. Monarkia? Errepublika igual. Kolonia hostek izango da, errepublika. Naikena. Errepublika. Errepublika. Eta azkena, Suitza izango da. Errepublika izango duk, ez? Monarkia? Errepublika, Errepublika dela. Esan dugu, zemuz? Ez oso ondo, Gaizki. Baten bat seguru bai, baina gehiengoak dudazkokin. Ideia beti geuri ere gertatzen zaigu kanpotik, Bai. Badakizule irudikatu eta gero zalantzak. Bai. €7.500 zakuan, eta jase itxura. Hartu duen egindako lanak. Ikusiko dugu. Dinamarka ondo zu. Suitzatik hasiko gara. Suitza errepublika da? Bai, eta Argentina? Bai. Kain, Suitza errepublika da, 26 kantonamendutan eratua. Argentina ere alaxe da, 1853an eratu zutenetik. Danimarkara joango gara. Zer? Ustez, oker espalimana dinastia zarrena hola, Europakoa holakon bada ustez. Monarkia dela, esango nu. Nik esango nuke Inglaterrako erregina ez dagoenetik. Agian Danimarkako erregina izango dela. Hori zen, Danimarka o Australia? Inot, Danimarka. Bai? Bai. Ondo, eta beste izen bat hemen. Margaret bigarrena. Bera baita erregina. Laos, zalantzak. Non dau Laos? Ideik ez. Ez dakigu. Herri errepublika dela, diogu. Deskartez jarri dugu pixkat, baina. Zuzena da? Oso ondo. Trukakia dator. Aipatu dute, gainera, trukakia irabazteko aukera, eta ondo, Laos, estatu sozialista den aldetik, herri errepublika ere, bada hori da bere izendapen ofiziala.
Herri Republika jarri hau. Butan, Australia eta Andorra bakoitza eremu baten. Alda bengo dugu. Bai, eh? Bai. Trukak erabiliko dugu. Bai. Non? Saltxa pixkat. Butan alda bengo dugu, eta hemen jarriko dugu. Butan aukeratuko dugu? Nongo joto? Ez. Ole, markatu. Butan aukeratuko dugu, eta Herri Errepublikan jarriko dugu. Oso ondo. Saltza pixkat. Saltza pixka. Nestela, ez daga grazilek. Australiarekin lehen hizketan hasi gara, Nahi. Danimarkako erregina aipatu dugu. Australia monarkia bat? Zerbaitek jarri duzu monarkia? Ustez, Inglaterrako zehalako, baina bain hildala eta zea eta ez dakigu. Noa semea. Igualdik. Hola, jarraituko, Bai. suposatzeo. Bai. Nik uste da ez, bai. Monarkia da? Bai. Eta semea, ondo zana. Charles hirugarrena delako estatu buru Australian. Butan aldatu dugu, Herri Errepublikara, saltsa bat jartzeaz gain, saltxapur bat jartzeaz gain, zergaitik? A ber, Afrikan monarkia, ez dakit... Aukera nenuke jarriko da, Republik, ez dakit. No ez dakit. Nik uste aukera... Irizpide gehiagik gabe aldatu dugu, baina, bueno. Aldatu. Bikaingoaz momentuz, eh? Bai. Aizki ez? Ona, izango zen asmatzia, a ber. Herri Errepublika da Butan? Biak monarkiak! Baina zuek ere errege gaurko saioan, gaur iritsita Andoni eta Joseba, Zarauzko Errepublikatik heldu dira Miluzera, eta dagoeneko 225 euro irabazia dituzue bikote. Ardo mutilek, plazer bat zuekin ebatien, programa baizie, eta zer esanik ez zuei, eskerrik asko, horregatik